gure zarratu herria. Gorea da freskoa zagarren antzera, Alberto iritsi aizku peren artera, segura galdu gabe nire hilera, behin gailur hauri bota, hemendik aurrera, mendi honen aldena da aldapa bera. Mendi honen aldena da aldapa bera. Ez, lotura esturik ez daukat, sagardoarekin, ba, konsumitzaile moderatua bezala, eta sagardotegitara ba, urtean bi hiru lautan juten dan horietakoa naiz, baina bestalde ba, bai da bueno, estimatzen dudan produktu bat eta oso interesgarria iruditzen zaidan produktu bat, ba, Euskal Herriaren kulturarekin ba, oso lotua dagoelako. Ederki sartzen dan horietakoa, ez, freskoa, eta ez dakit nila hortik gorako ezaugarrietan sartzeko ezagutzarik ez daukat, baina edarra iritsi zait. Sorpresa, enun espero alako jartzunik eta deialdiak alako indarrik izango zuenik, eta horre harritu naiz. Eta gero bestalde, nire hemen jokatu dudan papela oso simbolikoa da, eta nire festara apuntatu naiz, hemen ardura sagardo bileena da, sagardo elkartearena, eta hauek dira pixka lana egiten dutenak, eta sagardoari merezi duen nortasuna ematen diotenak, eta eguneroko lana egiten dutenak.